gu gauzatxo bat esateko bakarrik, oso labur, bale? Batez be eskerrak. Lehenengo gauzia, Maritxu Kajoi komisioai eskerrak gugan pentsatzeagatik. Eta, bueno, eske guretako kriston detaile izan da. Eta ilusinio mordua etzen dozku hemen, Maritxupian, egotia eta omenduak izatia. Gainea gu normalian, kritika jasotzera oitzuta gaz. Eta lora gutxi. Bera, situazio berri honetan, pixkat dezeroso sentitzen garen. Alkoholerekin, daukogun erremana, ez duago danez, igual zaibilutia hobeto ingo, seguro. Bai? Eta, bueno, zizan asko luzatuko, eskerrak Maritxuri eta dan hori, batez be, nahiz eta ofizialki komisiokuak ez izan, edozein modutan, jaixak aurrera ataratzera laguntzen duzkuen dan hori. Aurreko urteko jaixak hobetzea da gure erronka. Superación por cabezonería edo izango da. Izan be, danon arteko lana da guria. Debalde, publikoa, transparentia, auzotarra, herritarrentzako egina, baina batez be, bihotzekua. Eta bihotzetatik bihotzetara egina. Beraz berriro be, bihotzez esker mila. Gora Jai Herrikoia, gora Maritxu Kajoi, eta gora San Andrés!